Eta gero nik ama gintzun da, honek Txilera heldu ziren, ez dakit denak, baina bera Txilera heldu zen, eta Melon herrian gelditu zen. Eta Melon herrian, ez dakit, Bizkaitarren arbasoaren batekin, ez dakit norekin topo duen, edo zer kontaktu egin zuen, zementera bateko jauntxoekin administratzaile bezala egon zen lanian, baina lanian. Eta gero hortik joan zen Viña del Marrera. Eta hor ere badiro egin zutela eztabaidak, obediencia de vida, Franco goraipatu behar zutela, ezin zenela izan kritikos con el régimen, zebak izu, aite santua eta mundu erlijio guztia posizionatu zen Francoren alde. Eta guen, klaro, kritikoak beraiekin izan dakoakin oso nahikoa markatuta. Gero, han egon zegoenean, bera sortu zuen Viña del Marreko lelako euskaletxea, eta berak berinkatu zuen, horko lelako euskaletxea. Eta han zegoela, antzadenez, zioten ez da lelako momentuetan apaiz lanak orokorrek egiten, baizik eta ipini zioten de confesor de las comunidades religiosas. Nola da oso kontrolatuta. Eta honek amak izaten zuen asko gustatzen zaiola jatia, eta zen diabetiko zen. Eta guen, klaro, gero hanen gustatzen da ez zela asko zaintzen, eta horrekin nintzen. Baina baita ere, hortik irakurtzen, garai hortan, ez dakit emeretzian edo, Agirre joan zen Valparaisora. Eta nik suposatzen dut berak zegoen harremanekin, baina ez daukagu baieztatuta, bakarrik da susmo bat, segurazko elkarrekin egon ziren.